Elkar ekin. Kooperatiben arteko lankidetza. Zer den publikoa eta zer den pribatua. Ekonomia soziala, ez? Ikastolei proposatzea eragile izatea. Segregazioaren gaia lantzeko agindu diate. Ikastola bakoitzaren ibilbide historikoarekin. Abokatua badagoen ikastolan, gatazkaren bat dago. Ez da, kasu honetan ez da horrela, Los nosos derechos lingüísticos y culturales como povos. Ikaslekin egiten ari garen etorkizun apasionante horren bide hori. Elkartasuna. Gauza asko entzun dira, oso aberasgarri egin zaizkit. Oso aberasgarri egin zaizkit.